Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzak umiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatua izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz. Entzun jauna, bihotzonez zure herriaren otoitzak, zure seme bakarra, gure haragia harturik etortzeaz pozten direnek, izan dezatela beti eriko biziaren poz betea, ura azken aldian ospetsu etorriko denean, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zure irek Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Sofonias profetaren liburutik. Egin poz errintzi Siongo alaba, egin oiu alai Israel, poztu zaitez bihotz-bihotzez Jerusalengo alaba. Urratu du jaunak zure kontrako erabakia, atzerarazi ditu zure etsaiak. Jauna izango da Israelgo errege zure erdian, ez duzu gehiago beldurrik izango. Egun hartan, honela esango zaio Jerusaleni. Ez izan beldurrik Sion, ez bitez erori zure eskuak. Jauna, zure jangoikoa, zure erdian dago, gudari salbatzaile. Pozaren pozez, alaitzen da zuregatik, maite zaitu eta pozez jauzika dabil, jai egunez bezala. Jaunak esana. Erantzun salmoa, poztu zaitezte zintzoak jaunagan. Poztu zaitezte zintzoak jaunagan. Ospa ezazue jaunak kitaraz, egiozue soinu amarrariko salteriaz. Poztu zaitezte zintzoak jaunagan. Kanta ezaiozue kantu berri, turutaz ongi eresi. Poztu zaitezte zintzoak jaunagan. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan Maria jeiki eta bizi-bizi mendialdera joan zen, Judeako herri batera, eta Zakariesenean sartu eta Isabeli agurra egin zion. Isabelek Mariaren agurra entzun zuen orduko, jauzi egin zion aurrak sabelean. Isabel Espiritu Santuaz bete zen eta honela esan zuen oihu handiz. Bedeinkatua zu emakumeen artean, eta bedeinkatua zure sabeleko fruitua. Nondik nere jaunaren ama nigana etortzea. Zure agurra nere belarrietara iritsi orduko, jauzi egin dit aurrak pozez sabelean. Zorionekoa zu sinistu duzulako, beteko baitu jaunak esan dizuna. Jaunak esana. Vatikanoko bigarren konzilioak beste gauza askoren artean erreforma liturgikoa burutu zuen. Meza aldatu egin zen nola baitere. Garai batean, apezak herriari bizkarra eman da, eta latinez, eta esan genezake rito oso antzekoak eta orazio oso antzekoak eginez, eta irakurgai Bibliako parte txiki bat irakurtzen zen normalean, eta Vatikanoko bigarren konzilioak hori izugarri aberestu egin zuen. Eta meza batez ere, ez dago debekatua, bizkarra ematea, baino batez ere herriari begira. Eta lekuko hizkuntzetan, ama hizkuntzetan egitea. Bibliako parterik handiena irakurtzen da, iragarrietan 3 ziklotan eta astez 2 txantatan bezala,
eta modu hortan esan genezake eta orazio eta asko aberastu dira baita ere. Gaur egungo liturgia hortan esan genezake asko aberastu egin dela. Eta besteak beste, horien artean garrantzi handia eman zaie garai liturgiko bereziei. Hau da, abendualdia, garizuna, Paskoa, Eguberrialdia. Horregatik, garai batean, gaurko egunez, ospatzen zen Santo Tomas Apostolua. Leku askotan, Santo Donostin, Agoa naiz, eta Donostin urteko festarik handiena izango da, San Sebastianekin batera, Santo Tomas, ala ospatzen da oraindik, eta Vatikanoko bigarren kontzilioak egunez aldatu egin zuen. Abendualdiko bukaera honi esan genezake bere esanahia ez galarazteko. Azkeneko egun hauetan batez ere gure burua abendualdian Eguberriak behar bezala prestatzen eta irakurgaiak hortaz hain zuzen ere dijoazkigu. Eta gaur egun Santo Tomas Apostoluaren eguna uztailean ospatzen da. Eta ez abenduaren 21 naiz eta herri askotan oraindik ferik eta festak eta gauza asko egiten diren. Baina liturgikoki abendualdiko bukaera gaude, azkeneko egunetan. Eta gaurkoan ere, evangelio ederra oso une hunkigarria ekarri digu gogora, San Lukasak. Ama Birjiniak Santa Isabeli bisita egin zionekoa. Ze une polite, pentsatu da dugu, gara haietan sorpresa handia hartuko zula alde batetik Isabelek. Gaur egun, abixo ematea oso erresa da. WhatsApp alduz, edo telefonotik deituz, edo euskalo garai hartan ez. Garai hartan sorpresa hartuko zuen Ama Birjiniak aingeruaren ahotik jakin zuenean bere aindea Isabel aurdu zegoela denak utzi eta hari laguntzera joan zen, edade pixkat zeukelako. Eta zen olako poza hartuko zuen ume hartan Isabelek. Eta gainera, bere barnean zegoen Juan Bataiatzaileak alako jauzi bezala egin zuen amaren sabelean. Eta ordun orazio oso ederrak sortu ziren alde batetik, Agur Mariaren bedinkatea zu emakumeen artean eta bedinkatua zure sabeleko fruitua, hala esaten dio Isabelek Mariari, orain Ama Birjinari hainbeste aldiz errepikatzen diogu otoitz eder hori. Errosarioan, edo hiru Agur Marian esatean, Agur Maria beste gabe Ama Birjinari erregutzean errepikatzen ditugu hitz eder hauek. Bestaldetik Ama Birjiniak beste otoitz bat egin zuen erantzunean, Magnificata. Hau da, jarroikoari eskarrak emanez, bihotz-bihotzetikan orduen liturgian, egunero, atxaldeko dultzean, errepikatzen dena mundu osoan orduen liturgia errezatzen egunok. Eskatzen dugu da, giro eder honetan, bai Juan Bataiatzaileari, bai Ama Birjinari, bai Santa Isabeli, Jesusek haiei ekarri zien poz hura ekarrakigula guri ere. Eta egin ditzagun orain gure eskakiak. Eskatuko dugu bereziki sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jangoikoak berarekin topo egitea eman dezaien eskatzen jaunari. Eta gure hildakoen alde, gaurko mezasantua bereziki, kontutan hartuko dugu Jose Zestau jaunak bere baitan hartu, eta handik gurean egin dezan eskatzen jaunari. Entzuna eta honak bihotzez egiten dizkizugun eskainiak Jesu Kristo gure jaunari bitartez.
eskaintzeko. Eta zuk egingo dituzu gure salbameneko sakramentu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak jagoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen dute eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu, jangoikoa guztidu betireko bere Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera dugu profeta guztiak egizien eta gerazian, ama bikinak maitasun samurrez sabenea ekarriak. Joanek etortzekoa zela esana, baita etorria zela ere erakutsia. Berari eskerko zezari gara, egu berri misteriorako prestatzen, otoizean erne aukera izan eta bere goresten alai. Horregatik handieko eta goien eduekin eta zerrekotan guztiekin, zure aintzari horatzare hau, beti eta beti abestu. Francisco gure hartzaiarekin eta egiz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izteko itxaropenean panduren gure senideak bereziki joixez estau, eta hildako guztiak agintzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izaku horren, guk guztiok betiko bizitzek etxedezagun. Jangoikoaren Ama Maria Damaksuarekin, San Jose bere senarrekin, apostolu santuekin, eta gizaki guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko augustidun horri Espiritu Santuarekin batean, jainkoaren egizimaita gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure era, zerutan zanak, santu ezan begiz, etor begiz zure erreinoa, egin begiz zure gaia, zeruan bezala horrean ere. Emaik izudor urtako gilean, arkatu begizonak,
zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zainatela. Jesu Kristo gure jauna zuesnara apostoluen batean zen zuet bere bakean ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala, eman jozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi bezala, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eman jozue bakea ekarri. Goikoaren bildutxan, zuk entzen dezuen betakoa errokakona. Goikoaren bildutxan, zuk entzen dezuen betakoa errokakona. Ona hemen goikoaren bildutxan, munduko bekatuak entzen duena zorion usuak jaunaren bekatuak.
eskura izan gorputz agimen salbamena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez jauna zuekin, bere ikaz aitzatela jainko guztia dunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jauna.